Loteria tokatzea sorte kontua da. Miluzeko zakua irabaztea, kriston meritua. Miluzen! Horrelaxe daude kontuak Miluzen ekita unax. Gaur eritxi eta finalera arte, bikain, ez da? Gaur, Miluzen jokoan, 35.000 eta €1. Ostras! Eki unax, udaberrira goaz. Adi? Alergize... Isildo. Udaberrian, alegia, martxoaren 21 eta ekainaren 21 artean, ospatzen dira. Ai, festak, festak. Gure momentua, holat. Gasteizko erretreta, bai edo ez? San Proetxek udaberrexan. Udaberrexan. Bai. Maritxu Kajoi, Maritxu Kajoi! Ez, porque udaran dituk. Hiru behien zerga, Girda hori. Zer dia hoi, guk ez joek izautzen. Mutrikuko berdel eguna, Bai! Murko berdeguna, oain dek guztiat. Oain dek martxuan, oain... herri urrats, Bai. Bai, hori bai, porque maiatze bueltan esaten da, santua... Venga, bai, orduan. Almadi eguna, Ez, ipini ez. Bermieko arrainazoka, Igual udaran, Igual guain, eske guain da, berdela tantxua eta guain da, Hondarribiko alardea, Purixuan esaten da. Iraian da. Iraila 9 eta 10. Hori da. Lekeitieko antzarreguna, Bai. Bai. Lekeitio, Bermeo, Dolako, danak bai. Baigorriko Nafarroaren eguna, Idea. Ez da pintxau. Hori pirik. Baina hola, azten dan baigo, hori bai sartuko dugu. Txapel Txin eguna, Txapel txin. Bai. Txapel txin eguna. Guain arteko ez da batean esgun bizitzan. Ez da batean. egia estatu egingo dugu. Nire ustez 50% gaxioka. Neretzako... Nire ustez erdila gaxioka. Nere ustez lau faio. Gaizki, gorri. Bos fallos mínimo. Iru fallo. Bos fallo mínimo. Iru. Akats bakarra dago. Ai, txabal! Bat! Orduan kuken ditugu bos faio. A ver... Nere ustez, Bermeoko arraina soka gaizki dago. Hostia, hotxe harra. Ni idea. O txapel txin hori nire zio ez de sedan, mesta jendik hori. Hostia! Ua, txabal! Ai, badios. Eta boti eran da bez? Ez. Zeran bida beti. Ekimenak, Bikain! urrezko galdera. Hondik ameze gadera gira, izetran baitu, emaiek dirua, ja, irazi. Ohitura zaharrenak dira bi denbora. Alardea, ta. Herri urratz. O, iru behien Hiru behien zerga, zerga hori horre ere. pinta old school daka, Mutrikuko berdel eguna da Gasteizko erretreta. Ez que gaina asmau ingo. Osea, eska, edo 1.000 euro, edo 35.000. Hiru behin zerga eta leketxeko antzarreguna. Uztakipa. Ez que nire dudetan, Ez que esan dizuet. Alardia o antzarreguna. Aukeren artean, Lekeitieko antzarreguna. Hori bai. Seguru? Seguru. Ni baetziano. Nik uste ez. Zuetzik Porque- izate zinatenien basagoen Bai, antzarreguna, bai, juntan hori ni txikitzen. Zuzena da, Ai, ama. Serio? Ba, torrela. Benetan. Ojo, ez zire gaizki biliko, Hiru behien zerga, baigorri edo ondarribi. Hortxe homi dago, asuntuak. hiru behien zerga badakigu zer den? Eta nola markatu duk ez badikik zer den? Argi etzekatik, argi ezi. Lehenak izan foi hauki die, baine bai, osea, hola, Eki, unax, 35.000 eta €1 Miluzeko zakuan. Zaku eman berdebe. Zaku eman berdebe, porque soy salvaje. Eman berdebe. Eki, unax, erantzun zuzena da hiru behien zerga. Bai. Venga, aurte. Bai. Ez, alardia. Alardia da. Zakua banatuko dugu? Bota ba! Esan baia! Esan dizu!
Jode! Zuenak dira! Tata, txampana, izeu zer, la hostia. Ze hosti. Gu gengo topa, venga. Toma, chop. Venga, zuek, Venga, gaizki. venga, Agur. Agur.